bilatzen genuena nereak eta nik zen gauza oso simple bat, inguru sanoa eta naturala. Eta, horrexegatiken, erabaki genuen beste tokiak ikusita eta beste toki ona badaude noski, jasora eramatea ez. Joan ginenan, goxotasun sentsazio bat eman zigun, ez? Berotasun familia handi bat balitz bezala, baina azken finean familia bat. Eta, bakizo, gure alabantzak gore, onena nahi duzu edo goxotasunik handien eman nahi duzu etxetik kanpora ere. Eta jaso ikastola guri, hori eman zigun eta egia esan oso pozio, bai. Eta 3 familia gaude, Berrogei Beitin jasora eramaten ditugunak, han autobusa badago eta eraman eta ekarri autobusez.